Kaixo. Eta barkatu. Lasai, ni ere orain iritsi naiz. Eta Jon? Ez da etorri? Harritzekoa. Jon beti berandu. Tira, bitartean zerbait eskatuko du? Ez dakit zer eskatu. Zurito bat? Kaina bat. Sus, neska. Ados. Kaina bat orduan. Opa, kaina bat eta zurito bat, mesedez. Segituan. Jon ikusteko gogoa daukat. Aspaldi zara elkartu. Nire irrikan nago. Gainera, ez dator bakarrik. Nola? Ez dizu esan? Niri? Ez. Neska batekin etorriko da? Jonek neska laguna dauka? Ez nago ziur. Ez dizu ezer gehiago esan? Begira. Neska bat aurkeztuko dizuet. Lagun bat izango da? Edo maitale bat? Hemen. Mila esker. Beren eskalaguna izatea nahi dut. Zergatik. Ez dakit. Jonek maitasun kontuetan sorte txarra du. Egia da. Askotan saiatu da, baina... Lortu du. Seguru. Gaur, Jonen eskalaguna ezagutuko dugu. Topa. Jon da. Jon. Bai, hemen gaude. Zer? Benetan. Etorri, trago bat hartzera. Etxean geratuko zara. Ziur zaude? Ondo da. Lasai egon, ados. Hitz egingo dugu. Musu bat. Zer da? Neskak kale egin dio. Ez da egia izango. Bai. Etxean geratuko da. Triste samar dago. Kakazarra.